Ongi etorriak Zubiarte saiora. Euskara izanen da saio honetako ardatza. Arlo ezberdinetako pertsonaiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu, euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Eta gaurkoan Iruñeko udaletxe barrura joateko aukera izanen dugu baita ere, izan ere bertan lanean aritzen da, itzultzaile lanetan, Sergio San Jose. Bai, beno, berez, Zubiarte Euskaltegia 2002an sortu zen, baina aldez aurretik urte batzuk edo askoz lehenago bazeuden beste euskaltegi batzuk, ez da. Orduan, adibidez, 80ko hamarkadan Nafar gobernuak prestatu zituen ikastaro intentsiboak, euskarazko ikastaro intentsiboak, kursos intensibos de euskera, CIE, deitutako CIE, ez da. Eta orduan hasi zen pixka bat euskaltegia sortzeko lehendabiziko pausoak. Baita ere hamarkada haietan eskoletan ja euskeraz eman behar zituzten klaseak eta baziren irakasle falta, irakasle euskaldunen falta. Orduan birtziklapen proiektua edo programa orduan hasi zen. Eta urteak aurrera joan nahala, ba, sortu zen Miluzi euskaltegia, ordon esan duzela inzegoena, eta gero beste alde batetik irakasle goren dako bertzikla ikastegia, gu San Francisco eskolan geniukan egoitza. Eta orduan, ba, 2001an edo Nafar gobernuak erabaki zuen bi euskaltegi hauek batzea. Eta lehendabiziko kurtsua hemen eman genuena izan zen, ba, hain zuzen ere hori dela 15 urte. 2002an, 2003an eta gaur egun 2017-2018, beraz hori dela 15 urte sortu zen Zubiarte euskaltegia, hola berez, ezta. Ona etorri baino lehen ja euskal birtziklaia, irakasleak birtziklatzeko ikastegiak 25 urte bete zituen eta Miluze euskaltegiak adibidez garaie hartan 2000 urretik ikasle asko zeukan 900 inguru edo gertatu zitzaiguna da uhartera etortzeak gainbera ekarri zuela gure euskaltegiari ekarri zion. Ze uarte, orain urbanizazioak handitu egin dira, jendea gehiago mugitzen da, eta uarte bat irudi oso hurbil, oso lotuta dagoela Iruñarekin, baina orain dela 15 urte orduan eraikitzen ari ziren etxeak hemen, eta uarte oso urrun zegoela iruditu zitzaigun guri eta jendeari ere. Eta orduan gainbera izan zen, baina egia zen lan handia egin dugula, eta hori jakin izan dugu buelta ematen, eta poliki-poliki gero eta ikasle gehiago daukagu. Bai. Eta zenbat ikasle daude euskaltegian aurtengo ikasturtean? Begira, erakutsiko dizut koarra hau, koarra atera dut, eta aurrekoa jarri dut jute. Eta hemen ikusten da euskaltegi honetan 2002 ikasturtean 2002-2003, hasi ginenean hemen 575 ikasle izan genituen. Bai, orduan bilakaera ikusten da urtez urte, eta gaur egun klaseetan 1214 ikasle ditugu. Iaz 1280. Baina ikusi, ona etorri ginenean gain bere egin zuen, koadro honetan ikusten da, barri ez da, ez da gitu ikasturterik larriana izan zen 2005-2006 bera egin zuen eta gero gora poliki gora joan egin gara. Noski, hoa ez da doakoa izan, horrek lan handia suposatzen du. Eta gero beste alde batetik ere ikusten dut euskaltegiak ongi funtzionatzen duela. Eta orokorrean gure ikasleria pozik dabilela hemen. Eta propagandariko berena, gure ikasleek egiten dutena, hau, esaten dute, eta horrek ikaslea asko dakarkigu. Zer helburu dituzue orokorrean? Orokorrean helburuak? Orokorrean Nafarroa euskalduntzea. Noski,
Bai, baina hemen, bueno, zertzela batzuk ditut apuntatuta eta, bueno, ongi adierazteko. Bueno, batez ere gu moldatu egiten gara gizarteak eskatzen digunera, bai? Esan nahi dut, orain dela 20 urte denak ikastaro intentsiboak edo gehienak ikastaro intentsiboak ematen genituen, bai? Ikastaro intentsiboak, baina gaur egun jendea oso lanpeturik dabil, ikasketak direla eta hamaika gauzetan sartuta dago jendea eta orduan ez dauka denborarik. Orduan ikastaroak motzak dira eta horregatik adibidez autoikaskuntzak daukanen beste garrantzia eta fama, ez da? Eta honetaz gain adibidez autoikaskuntzarekin lotura gaztea asko apuntatzen da modalitate honetan teknologia berrietan oso, bueno, arituak direlako eta erraz ba, online ikasi behar baldin baduzu ordenagailua erabili behar duzu derrigorrez eta pixka bat trebezia eduki behar duzu horretan, ez da? Baina helbururik orokorrena hori litzateke. Gero baditugu beste helburu batzuk zehatzagoak, ez da? Adibidez, guk gure helburu zehatzak banatuko nituzke hiru arlotan. Alde batetik didaktika, ba, ikastetxe bat, euskaltegia ikastetxea dena aldetik, ba, alde batetik didaktika, beste alde batetik koordinazioa eta beste alde batetik metodologia. Orduan, ba, didaktika aldetik ikastunitateak guk sortzen ditugu. Egia da, internet izugarrizko lantokia dela eta mundu guztiak egiten duela hartu, itxatxi, baina guk nolabait hartzen dugun hori moldatu egiten dugu gure beharretara. Oda, gure ikasleek eskatzen dutenera eta, bueno, askotan zuk eramaten duzu ikastunitate bat gela batera eta pentsatzen duzu beste gela batean arrakasta izango duela, lehenengoan bezala, eta ikusten duzu, ba, ez dakit zergatik, azken batean denok pertsona gara eta gure motivazioak eta nahiak ditugu, ez da? Orduan, hori, alde batetik materiala, didaktik arloa. Beste alde batetik koordinazioa. Ikasle asko daukagu, ikusi duzu, mila berreun pasata. Ikasle asko, ikastaro modalitate asko, orduan, koordinazioa ezinbestekoa da gure artean. Koordinatu behar dugu. Eta orduan horri ba, nahiko ordu, aia nahikorik ez dira, baina nahiko ordu eskaintzen diogu koordinazioari gure artean irakasleok eta baita ere dauden ikastalde guztiak koordinatuta egoteko. Eta hirugarren puntua aipatu dut metodologia. Nik uste dut metodologia aldetik ba, ongi garatzen nahi garela. Adibidez, guk garbi ikusten dugu, AEK-atik datozkigun ikasleak oso hiztunak direla. Askoz gehiago hitz egiten dutela, ez da? Eta adibidez, hizkuntza eskolatik datozkigunek esaten dute han zari zorrotzagoak edo magistralagoak direla, liburuari segitzen diotela, liburua. Nik uste dut, haien artean gaudela. Gure metodologia, ba, bien arteko zerbait dela, eta orokorrean asmatu egin dugula. Jendea eta ikasleria pozik dabil. Eta helburuei buruz hitz egiten baldin badugu, niri benetan gustatuko litzaidake jende guztiak ezagutzea zure arte euskaltegia. 15 urte bakarrik da ematzagu, agian urte gutxi dira, baina gustatuko litzaidake ba, norbaitek hitz egingo balu zuberte euskaltegiari buruz entzuten duen horrek jakitea zertaz ari garen eta non gauden. Oso importantea da niretzat. Horregatik propaganda eta marketinga oso importantea da guretzat. Bai. Nola Martinek nola azten da?
Zaurituta sortatu zuen. Sortatu zen. Hori borroketan, bueno, ies egin zutenean bordetik eta hori. Azkenean hori, baina, digo, momentu horretan, egatik diren mikeleteak eta hori eta, bueno, salbatu, hasi ziren tiroka besteekin, eta Martini eraman zioten eritxe batera. Martin eraman zuten eritxe batera. Eritxe batera. Eta hor, neska, diligentzian zi joan, neska beltzaran bat eta bere ama, eta haiekin joan ziren, ies egin zuten, bi emakume horiek batez ere neska gazteak egon zen zaintzen. Martin zaintzen. Dirudi egon zela lau pabos egun konortorik gabe, kriston sukarreta hori, eta ja egun batzuk pasan ondoren esnatu zen. Bai, operatu egin zutelako, ez da, bala atera zioten. Bai, uste bai. Eta hori esnatu zen, eta hori ba, la neska hori, gaina dirudi beriak oso polita zituela. Ta, Rosita ditzen zen? Bai. Eta, bueno, horre egon zen zaintzen, eta ja ongi zegoenean, alde batetik, bueno, izan zen pixkat, bueno, Harremana. Ja zainditu, zendatu zen. Zendatuta joan zen iparraldera. Ta, bueno, kuñatuaren etxera, ezta? Arrebaren etxera. Eta, bueno, agurtzerakoan, pues hori, pues zatezion pasatzeko berriro Logroñotik eta, bueno, egoteko eta bai, bai pasatuko naiz eta bueno, eta dirudi egon zen momentu bat. Badirudi. Martin egon zela, bueno, zalantzan, ez? Abertze, zerri, hori horrela interpretatzen. Bai, ala Rositarekin, joan, ala. Bai, zantetxe joan. Baina, zure emazte gaia nola da? Neskak, galditzen, pues joder, pues ez da, Iaia ez... Ezeki ez, zari... Zer erantzun? Ez, bai, eta zer fizikoki esaten zuen, pues nola, txikitatik ezagutzen nuenez, pues... Ez dakit, zer... Nola berriak, ala... Nola komeriak dituen, eta... Bai, zer... Bai, rasgok, eta... Hori ezekien, nola... Azaldu? Hola! Ez dut ulertzen zer den ole, ahora! Noreki... Ala... Bueno, zer erabaki hartzea, la Rositarekin joan, ala... iparraldera, bere bizi modura, eta suposatzen da, pues Katalinarekin voltatzeko. Katalina da bere emazte gaia? Emazte gaia. Hori zen, lehendabiziko kapituloa. Bai, eta gero, baina momentu jakin batean esaten du Martin Salakain pentsatzen ari zela egian Ameriketara joatea, ez da? Eta zergatik ez zikoan Ameriketara. A ber, eta beste agure bat, hospital. Ez dakit. Hospitalek, bai. Hospitalez. Hospital edo horrelako izen bat. Bai, bai. Hospitalez. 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 Hospitalez proposatu zien pues, beste afera bat egiteko. Hospitaleren jabea zen judu bat. Nagusia. Hospitaletzen nagusia judutar bat zen. Eta bizi zen Baionan. Bueno, orduan proposatu zien beste afera bat egiteko, baina
esan zien oso arriskusua zela, eta, bueno, orduan Bautistak esan zion nik ez nahi joango. Eta Kapistun esan zion gauza bera. Zergatik, pues ya, jode, kontrabando egiten, ya lortu zuten diru mordo, orduan Kapistun nahi zuen erretiratu. Ya, jubilau modukoa bizitzea. Eta Bautista diruarekin haunditu zuen bere lurrak eta hori, etxean, bueno, bere baserrian, eta nahiago zuen baserrian egotea. Eta... Egon lasai bere maztearekin. Bai. Eta Martinek nahi zuen Ameriketara joan. Bueno, pentsatu zuen, ni Ameriketara joango nintzateke. Baina, momentu honetan, ezekien non zegoen Katalina. Orduan, Katalinagatik geratu zen, bestela joango zinateke, joango litzateke Ameriketara. Pues hori. Orduan, proposatu zuen zien lan hori, arrisku lan hori, eta, bueno, Martinek esan zion ospitaletxi, esan zion bai ez joango zela bere jabea ikustera eta negozio hori, nagusia ikustera, eta negozio hori haber nolakoa zen, eta hori. Bai, baina zenbat regatzen zuen, gero. Egin zuten regateo bat. Eta hartu zuten tren bat, eta Don Ibane Luiztunetik Baionara joan ziren. Ega beste bat. Enrollatu zue. Lagundu. Bueno, Marretra izenpetatu behar zuten. Sinatu, bai. Sinatu behar zituzten, eta hori lortu behar dute behar du Martinek bere bidaietan egiten. Bai. Eta horien truke, pues, ordainduko dute diru mordo. Eta dirua zein den, 120%. 20, porcentaia. 120 porcentaia. Bai, Martinentzat. Martinentzat. Eta bestea, judutarrentzat. Noski. Judutarrak, proposatu zion, bueno, letrak izenpetuta, bidali edo. Eta berak, errantzion, igual notarioren etxean ustea, proposatu zuen. Eta judutarrak errantzuen baietz. Ongi, iruditzen zaiola eta izenpetatu letrak notarioren etxean Martinek utzi, eta ja, notaria. Kontratu horietan, bai, letra bat eman zion Martini. Baina, a ber, Martinek sinatuta letra, ja... Sinatutako letra? Sinatutako letrak akordioa egin zuen notarioen etxeran, herriko notarioen etxera ustea. Bai. Notarioak bidaliko diote judutarrari. Dirua. Dirua eta... Dena zen dirua. Letra hori ez dakit nola funtzionatzen den. Dena esaten duguna letras del Estado. Nik ez dakit nola... Letrak eramaten... Dirua. Eta diru hori letretan. Letretan da. Orduan ez dakit zen nolako engainua zen, eta Martinek komentzitu behar zuen, hainbat gizona beratz, letra horiek sinatzeko. Diru hori ekartzeko... Pues ez dakit, karlistei edo judutarrari edo ez dakit nori. Judutarrari. Hori zen judutarrak dirua kobratzeko karlistei, ez da? Zu bankeroa zara. Orduan, ekarri behar ditu Martinek bere, oza, letrak izenpetuta, sinatuta, judutarrari. Eta bera, Martinek asegurtzatzeko kobroa, egin zuen tratu bat juduarrekin, sinatu zuten biak notario batean, eta han utzi zuen ordainkari zen, esaten da. Agin ordainagia. Ordainagiria eman zion judutarra. Judutarrari? Ez, judutarra Martini. Eta Martini utzi zuen han notarioan
bera zerbait pasatzen bazaio, berari zerbait pasatzen bazaio, pasatuko balitzaio, esto bere arreba edo beste jendeak dirua hori kobratzeko, ez da? Bai. Eta utzi zuen notarioan. Bai. Eta orduan hartu ditu letra guztiak eta eramaten ditu letrak hortziko barruan edo. Eta joan ziren bidaia egiteko erdi-zerdi sinatzeko, pues hori, gizon maberatza. Baina sinatu. Eraman ditu letrak. Berak eraman, baina sinatutakoa eta ja hori eginda zer egin du. Letra hori. Ez da gertzen, bukatzen da lehen. Han, pues orduan gaizki gertzen. Karlista edo horrelako zerbait esaten duela. Bai. Bai, hau da, bazeuzkan letra batzuk ja sinatuta. Eta letra... Aian lapurtzen baldin bazizkioten zer egin behar zuen berak. Orduan sinatutako letra hori gorde zituen... Notarioen etxean. Tolosako notarioaren etxean edo azpiritu... Edo beste, bueno, edo berdin, baina notarioen etxean. Eta notarioen gorde. Notarioak urlatzen duen hori... Baina azpiritu bere kuñarekin. Gauza bat, eraman behar zion... Bautistarekin. Bai, bai, notario, eske, bazegoen notario bat. Eske, abe, ez dute eramaten, ez dute behar, eraman izenak idatxita. Sekretu bezala, ez diakiteko jendea, arrapatzen baldin bazi, ziren. Bazuten. Martin, pues, ez konfetxatzeko. Hori da. Ordean Bautista bere buruan zertuzuen izen guztia. Eta haiek joan dira edozein erdi-zerdi, orain erdi honetan nor zen, ez dakit zer. Eta joan ziren bere txera, han sinatu zuten letrak gizon aberatza hori, eta... Gizon aberatza horrek sinatzen zituen letrak. Eta beste erdira joan ziren. Bai, hori bai. Eta gorden zituzten letra guztiak haiek, eh? Ah, uste dut. Bai, ez daki non, ja azkenak edo, no sé, Lizarran edo, non? Lizarran. Lizarran ematen dio al buruzagin. General. Al general. General. Baina, judutarrak errantzion. Juntu zibile, errantzion, orduan judutarrak. Baina, bueno, eta ja gero hasi ziren ibidaia ibiltzen. Bueno, Martinek nahi zuen berak bakarrik joatea. Berak bakarrik joan nahi zuen, baina Bautista Errantzion ez, nik lagunduko zut, eta azkenean abiatu ziren biokarrekin. Bai, arriskuladik, ez da? Eta ara joan ziren untzi batean joan ziren. Eta alegatu ziren, ez dakit, Zumaiaran. Bai, Zumaia. Zumaiara, bai. Nola konturatu zuen, ontzia frantzesa zela eta lasai ontzen, eta portura joan ziren, eta lehengo letrak lortu zuen sinadura sinatzea, eta zaldi erosi zituen, eta zaldiz joan ziren, abiatu ziren. Zestoara, Tolosara... Erraza nortu zuen letra sinatzea. Ez, nik ez dakit nola funtzionatzen. Bai, sinatu behar duzu letrak eta... Martinek, enbaterakoan, letra hori, karlista buruzagi hori, bai jasuen, letra horretan agertzen zen dirua, ez? Claro, buruzagiak letrak kobratu behar zituen. Claro, eta horregatik sinatu eta, bale, zu, hor duzu dirua eta zor nozu, zor dira zu. No, duan zeba. Osa, aberatxak, ematen zuten dirua eta zein kobratzen ziren karlistak. Nik ala ulertu duen, karlistak kobratu behar zuen. Bai, Martinek ematen zion. Kobratu behar duela. Martinek eraman zuen. Bestea sinatu eta horrengoan. Eta, karo, judu
Horrek egiten zuen banku bezala, ala estatu bezala. Judutarra zen bankua. Bai. Eta orduan judutarrak letra hoien bidez dirua eman behar zuen. Baina diru hori zerbaiten zerbaitetan inbertitu behar zuten, armetan edo zerbaitetan. Bai. Eta gero pues eta dirua nola mugitzen den? Leku batetik bestera. Dirua? Bai. Nik uste dut... Letrak bai, baina, bueno, eta... Zinerak... Deuda hori, ba? Deuda hori, ordaintzeko. Orduan ja, judutarrak, ja badu hori kobratzeko edo zein... Ez daki non. Beste erdian edo banku batean edo non. Baina ja, badu ja, deuda hori ja... Sinatuta. Bai, eta ordainagiria sinatuta. Claro, orduan, baina zerbaitegatik izanen da. Osea, gero eman azkenean, bueno, Lizarra jarri zuen Martinek esan zuen eta generala hori ez badu nahi sinatu zer egingo dut. Nola behartu diot berari hori sinatzeko? Nola behartuko dut hori sinatzera? Bai. Orduan, claro, bere lana da, letra guztiak sinatuta behar dute. Eta azkena da general bat, orduan igual, bera ez da, besteak ziren aberatsa, ez daki zein merkaria. Goazen poliki-poliki. Lo egiteko geratzen. Nahiago zuen herri txikitan. Eta Tolosatik lortu zuen eta berela joan ziren amezketara. Eta amezketan pasatu zuen gau bat, eta ez dakit nor kontatu zuen. Ah, gero kontatzen zituzen hori? Estatuan hori. Estatu batean kontatu zuen hori, ez da? Bai. Nahi zora ditzen hori. Apaiza eta amurrainak? Ah, bai. Kontatuko duzu historia hori? Bai. Saio gomidatzen du bazkaltzeko, bai. Eta egun batean joan zen Fernando bikarioren etxera, agertu zen eta neskamea zegoen bi amurraina garbitzen. Bai? Amurrain bat oso lodia zen eta beste amurraina txikiagoa. Orduan, bueno, joan zen Elara sartu zuen eta bikario sartu zen eta bikario izan zion. Bueno, nahi baduzu geratu bazkatzera, pues ongi bale. Geratu zen bazkatzen, hartu zuen lehen platerra eta bigarren platerra atera zuen neskamea amurraina txikiena, bai? Eta claro, bestea pesatu. Eta emanzion Fernandori. Eta Fernando izan zuen, jo. Hau jateko beste murrain lodia dago sukaldean eta orduan pesatu zen. Badakizu zer, jo, amurraina oso interesgarria dira. Haiek kontatzen dute nire nola zeuden nire aireak Amerikan. Eta bikario esan zen, nola amurraina kontatzen ziraten kontatzen dizu nola daude zure aireak Amerikara, bai. Aber, nola zen, eta hartu zuen amurraina, jarri zuen benardian, egon zen pizko bat entzuten, eta esan zion, ezke amurraina hain nola esaten da, txikia, ez dakite gauzak. Lodia baizik. Lodiek dakite hori, ezta? Orduan joan zukaldera hartu zuen amurraina potoloa eta... Eta amurrain potoloa. Jarri zuen eta, bueno, zer kontatu zizun amurraina. Pelota, ez dakit zer, festa bat, esperatzen dut, eta berandu joan zen noztatura eta ez egola lekurik ezta janaria ezta. Ezta janaririk ere. Ah, bai, janaririk. Eta orduan, ez, sentitzen du, Fernando, baina ez dago... Sentitzen dut? Baina ez dago ezer, ez dago, bueno, geratzen baldin bazara, pues,
soberan dagoena, ala, sobrek? Pues, ondarrak? Ondarrak, emango dizuzu. Emango dizuzu. Emango dizuzu. Primera, eta, bueno, eta ez da egite, hasi zuen horre zirikiatzen, bat zegoen bi bando, pilota... Bai, pilotarien aldeko, hori talde bat, pilotari baten aldekoak ziren, eta beste taldean zeudenak, ba, beste pilotarien aldekoak. Eta egiz hartu zen hor eta zirikietzen, eta zizuen, pues bueno, esate dira, bueno, bat, atera zuten baskaltzeko bildotzaren, no, este, nanka bat. Anka, anka bat. Eta hona, eta Fernando kasi zuen zaten, jo, pues hori txakurraren ari. Eta nola? Ez da bildo txena txakurraren. Eta zer gati esaten duzu hori? Ba, ikusi duzu kaldean buruan. Ikusi du horre egosten eta, bueno, horre ibiltzen eta, bueno, eta karo, jendea... Jendeak ez zuen jan. Ez zuen jan, eta, eta gero, besteekin, eta beste taldeari zer atera dizu? Erbiaren ordez zen katua. Katuari. Bai, erbia zelakoan eta zer esaten zuen? Katua zela. Katua zela. Katua zela. Euskaldea ikusi du eta katua zela. Eta, bueno, besteak pizkanaka desagertu janabe. Janabe bestea. Negatu zen, partando bakarri. Sobrak. Ondarra jaten. Ondarra. Papo jan zuen. Eta aldekoek, haien artean, zes atentzioten elkarri. Katua jan duzuela eta. Bai, bueno, besterik ez ezta. Bueno, besterik ez. Eta gero beste ipuin bat gehiago ere bazen, ez da? Bai. Bai, beste lekuan etxarrin uste zen. Etxarrian zen? Bai, horren, aspertuta, bueno, aspertuta agure bat, ez, atxo batek kontatzen, atxo, bieja, nola? Bai, atxo. Etxarrin, atxo bat kontatu zen, tedioso. Bai, tedioso. Baina, Fernando amizketa. Egin zuen, zapategi denda batean, eta... jabea zen oso gizon zahar eta aberatsa eta txikia eta sudur motxa eta orduan Fernando zuen emai emaztegai bat eta zahar hori zirikiatu zen neska Fernandoren neskarekin. Gizon zarra horrek zer? Mutil zarra zen, eta neskarekin hasi zen tonteatzeko, bai, pizko bat. Tonteatzen hasi zen. Eta, claro, Fernando ez zaio gustatzen, eta... Fernando hori ez zaio gustatzen hori. Claro, berak neska zuelako mekostoko. Claro, eta orduan, pues normalean... mutil zar hori denda llegatzerakoan pues beti esaten zion este Fernandori soaz trastiendara, bai? Eta bidali zion trastiendara eta har bitartean pues neskarekin pues egiten zuen pues hori mutxu ematen zion eskuaetan eta hori, bai? Eta Fernando esan zion neskari begiratu nola dago nola dagoen jabea, ez da, ja, egin zuen gauzak oso txarra dago eta beste, ez ari inporta, eta orduan... Baina bera txada. Hori, orduan, Fernando, trastiendatik, orman, egin zuen zulo bat, eta konpondu zuen... ez dakit nola esaten duz, auspoie. Auspo bat. Fuelle. Eta sartu zuen larru zati bat edo egin zuen. Larru ustelak, zapatak egiteko larruak, momentu batean... Kurtido edo. Bai, kurtitzen nahi zenean oso usain txarra. Usain txarra. Botatzen zuen. Usain txarra zen. Bai, larru hori auspoan sartu zuen. Bai, eta zulotik, bueno, gizona eta neska egon zenean, zirenean, elkarrekin zirenean,
pues bota zuen usai hori, bai. Eta claro, apatean haiek biak, pues se usain txarra, no? Se usain txarra. Eta hori errepikatu zuen egun guztia, no? Kriston giratza. Osasun txarra dauka eta, bueno, eta kriston giratza botatzen duela. Eta, karo, elkarrekin zeudenean, usai hori eta denak, usai pesaten zuen, bestea, usain txarra, mutil txarra esan zuen, Ez, baina gero, mutil zara zuen. Bai, auskoan sartzen zuen larrua eta usai txarra jotatzen zuen. Bai. Eta neskak ies egin zuen, eta orduan mutil zara bere... eta egungo neska, usai txarra... Egungo neska, bueno, denak osasun usai txarra duen, ze usai txarra duten. Ez iren lehen bezalako. Gando horren zen historiak eta pues, alaiak eta bueno, parra egiteko ez, eta berriz horre etxarrin emakume horrek kontatzen tedioso de goñi nola bere aita, bueno, historia, tedioso de goñiren zuela ama eta aita eta gero pues penitentzia moduan ikate batekin zijoan mendite eta, bueno, dragoiarena eta gauza. Eta hori aspergarria iruditzen zitzaion Martin. Bueno, eta Lizarrara iritsi ziren, ezta? Bueno, lehen elkartu ziren. Elkartu ziren, bai. Bai. Tipo batekin eta zen, bueno. Beraikin jortzi atxerritarrekin. Eta atxerreitar horiekin asmatu egin zen, bueno, azken ibilbidea Lizarrara llegatzea. Lizarrara. Eta atxerreitar hau zen gazetaria. Gazetaria. Eta bera, eta erran zuen Martinea zu egin zuen hemen, eta nik gazetaria naiz, eta Martin erran zuen ni pues, letra egin letrak eraman dut eta... Letrak eraman ditut? Izen petatu lortu nahi. Izen petzea? Izen petzea lortu nahi. Lortu nahi dut. Eta, ja, ibilbideetako azken partea egin zuen irurak. Bautista, Martin eta Atzerrita. Atzerrita, ies egin zutenean... Diligentziatik. Martin, eta hori, eta nola... diligentziatik atera zuten neska, lehen komentatu ditu neska, bere ama eta tipo hori, atxerritar hori. Denak ziren, ies egin zutenak. Eta kasualitatez hori, bidean elkartu ziren haiek. Lizarrara iritsi ziren, Bautista gelditu zen ostatu batean, eta atzerritarra eta Martin Zalakain joan ziren beste ostatu batera. Baina Martinek aldegin zuen generalarekin egon nahi zuelako, ez da? Kontatu azken parte hori. Ja, bai, ailegatu zen general leraino, ez? Eta eman zion gauzak eta zian, bueno, beste egunean voltatuko ziola, ez? Ez dakit. No? Uste dut. Osea, bai, zuperatzen du letrak, ala... Bai, letrak. Eta, ja, bueno, pues... galdetu zion, haber, zer ostatuan zegoen, hor lo llanos, los llanos zen, alako zer, bai. Ja, bueno, pues... Ja... Ala, joanen nahi zure bila, ala... Hori, baina beste egunean. Eta, bai, horrengo egunean. Eta voltatu zen ostatura. Eta horri uste dut buelta bat eman zion atxerritarrekin. Bai. Eta burutazio batzuk egiten dute bueno, egoeraz, eta ba, zeren, bueno, zegoen paseatzen, talde batetik el sereno agertu zen. Eta, joder, ez da, dirudi zen, gauak eta gize hor dutan. Eta ez da, joder, baina ez da orain momentuan kalean egoteko, eta hori, eta...
Bueno, eta gero esan zien, pues hor dago kasino. Eta kasino, bora, uste dut urbildu zirela eta... Bueno, eta hasi zuten izketan haiek artean eta pizkate azpimarratzen gizarte hori oso atzeratua ala alako zerbait esaten zuen Martinek. Eta atzerritarrak esaten zuen, bueno, horiek dira tradizioak, ez? Pues bueno, jokua, kasino, las jotas, eta kanpaiak, momentu horretan jotzen zuten kanpaiak ere. Eta, bueno, pues hori ya tradizioak esaten zuen. Baina Martinek esaten zuen, dizia, bai, ni ere espainola naiz, baina neri ezait bat ere gustatzen tradizio hori. Nire, alde batetik izaten zuen, bai espainola bere aberria mendiazela. Bai, ze, berak konparatzen zuen, konparaketa bat egiten zuen, ez da, jotak arrokeriarekin edo zer esaten zuen. Bai, abesten zutenak zirela beste, ni hori hartzen duen, ja, pues, bueno, ja, Lizarra iaia herri bera izan bali bezala, ez? Eta... Izango bali bezala, eta daukate beste ohiturak. Eta ohitura erbidez, pues hori kantutan, pues ezberdinak. Eta kantu horiek bera lotzen zuen, hori, arrotasunarekin. Eza jola gustatzen hori, estilo hori. Batetik atzerritarra oso harrituta gelditu zen egitekoa, hau da Martinek zeraman egitekoa zehazkar egin zuen. Hau da konturatu zenerako, hau da atzerritarrarekin egon zenerako, ja Martin ja egona zen generalarekin. Ze generalarekin egotea zaila omen zen. Baita, erarekin hitz egiten zuen nondik etorri da Martinez zen nola llegatu zen eta nondik etorri zen. Hori hitz egiten du bakarri generalarekin, bai? Bai. Baina ja letrak eman zizkion. Bai. Eta gero zalantzan zegoen, Martin zalantzan zegoen edo kezkati zegoen, sinatu nahiko ez balu? Ez balu, zer nola behartu zion sinatzeko, bai? Nola behartu ahal zuen? Baina ni uste du bai, baina sobre horren barruan letrak zeuden. Baina belak, Martinek esaten du... Martinek idatzi zuen zerbait. Ezekiela zer zegoen barruan. Bai. No, ezekiela. Ez que idatzi zuen, hemen jarri zuen parrafo batean. Martinek Levi Alvarez zen urtuna eta botaren larruan jositako letren paketea atera zituen. Bai? Orduan letrak eramaten zuen... Ematen zituen izkututa. Eta onartuak eta izenpetuak zeudenak besteetatik apartatu zituen. Claro, berak gordetzeko. Orduan eraman ez utzi zituzten. Sinatu ez zituztenak. Hori da, ez zituztena edo Tolosan edo ez dakit. Eta nola atxeneko horiek denak Lizarrarako ziren. Itxi zituen gutun azal batean eta idatzi zuen armada karlistaren general buruari. Hori idatzi zuen Martinek. Bai, baina sobrearen gainean. General mateko, bai, bakarrik generali, beste personei ez zuten idatzi gutun batean. Ez. Eman zion sinatzeko bera... Bera horrean sinatu zuen, eta jazta. Baina jenez... Zer dago barruan, eta ez dakit. Eta nork eman dizu. Eta esaten dio, pues el Levi... Martin Levi, ez, el Levi. Eta nola llegatu da araño, eta kontatzen dio, hori ze paso... Eman dituen. Eta hori, eta dago, ez da, gutun hauek eman... Beste gendurik ez dut.
eta erantzunik baldin badago, Baionara eramango dela. Orduan, bera Martin geratu zen itxoiten, suposatzen du egun batzuk, pues, aberea ematen zion erantzuna. Sobrea, letrak sinatuta. Bueno, baina Martinek esaten du ez dakiela zer dagoen. Bai, baina Martinek generalaren aurrean egiten zuen mandatariarena. Bera bakarrik mandataria zen. Gauzak eramateko toki batetik bestera. Orduan generalari gezurra esan zion berak etzekiela gurtu horren barruan zertzegoen. Baina eman zion generali gutun batzuk. Bai. Ez gutun bat. Baizik ere gutun batzuk. Pues ez da, giturrengo kapituloan argituko dute. Argitu, bai. Bezituen gizon altua zen, argala, 50 bat urtekoa, bizar beltzakoa, eta beso bat. Eta beso bat, zer? Eta beso bat, ualean bildua zuen. Bai, zaurituta. Zaurituta. Eta gaskoi txapel handi bat zeraman. Borla batez, apaindua. Pues agian, bai. Agian, zumala garrake izan diteke. Ez kire dut, ikusiko dugu. Bueno, zein norria. Eta mairuan. Bueno, azteko, egun eta berro eta mala. Eta gaurkoan, eguzki paregabearekin, hemen txai izanen gara gaurkoan, Sergio San Jose, Iruñeko udaleko itzultzaile batekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon, arraitz. Eta ongi etorri xaloara, bueno, egia esan, mila esker leku politanetara gonbidatzagatik. Hemen historia zinguratuta goiko aldean, hori da, ez? Bai, Iruñeko txoko polita, bai, Argaibaiaren ondoan, leku berdea, leku lasaia eta eguraldi ederrarekin, gainera. Bueno, badakigu zu nafartarra ez zarela. Ez. Ez, bueno, erdi nafartarra esan erdi dezakegu, edo adopzioko nafartarra, baina berez gipuzkoarra naiz, bai, eibartarra. Oso ongi, bueno, konta iguzu nola ikasi zenuen euskara, zen nola karremana izan zenuen euskararekin, zure ama hizkuntza den ala ez? Bueno, ba, nire ama hizkuntza ez da, ze, bueno, berez nire gurasoak Salamankakoak dira, orduan, ama hizkuntza gaztelania izan dut. Baina, bueno, eskolan ikasi nuen B ereduan, hau da, irakasgaien erdiak gaztelaniaz izaten ziren eta beste erdiak euskaraz, eta bueno, horrela nolabait eskuratu nuen, edo izan nuen lehenengo kontaktua euskararekin, ez? Txikitan, ez? Eta gero, ba, batez ere, goraipatuko nuke igual telebistaren garrantzia, ez? Ba, ETB bat, txikia zarenean, ez? Bai. Marrazki bizidunak, denoko goratzen ditugun horiek, ba, Doraemon, Dragoi Bola, ez? Ta, pixka bat, pues, horiek ikusten trebatu nintzen euskararekin edo nolabait landu nuen harremana afektibo hori hizkuntzarekiko, ez? Behin eskolako ikasketa horiek bukatuta, institutua, unibertsitatea, hori guztia nola egin zenuen, nola eraman zenuen ikasketa prozesu hori? Ba, institutuan ere jarraitu nuen bereduan, erdi eta erdi euskara eta gaztelania uztartzen, eta gero nire ikasketak Leioan egin dituen, baina gaztelaniaz egin nuen karrera, zientzia politikoak, manuen irakasgairen bat euskaraz, baina batez ere gaztelaniaz egin nuen, eta gero karrera bukatutakoan ez dakit nolabait ikusten nuen pixka bat agian galduta edo zokoratuta nuela euskara eta erabaki nuen euskaltegira joatea eta glotodidaktika ikastaro bat egitea, ez? Bueno, aurretik ega atera nuen eta ikastaroa egin eta gero, Ika Euskaltegian hasi nintzen irakasle lanetan, Gasteizen, eta hor bai ezagutu nuen pixka bat euskararen mundua ja pixka bere osotasunean, ikasleekin harremanetan, eta bueno, joan nintzen pixka bat gehiago, ez dakit, kontzientzia hartzen nolabait edo
ba, euskara ere gehiago praktikatu behar nuela eta oso erabilgarria dela, ba, kasunetan egunerokoan eta euskara horrela xe. Zailtasunak izan dituzu, ez dakit adibidez, ba, unibertsitatea eta gero, ez, komentatu duzu ba, pixkat, zokoratua zenuela euskara, ez, batzuetan ikusten dugu pertsona batzuei de ereduan egonda ere, ba, bai. Zailtasunak izaten dituztela euskararen pues, erabilerarekin edo ez, ba, ez delako erreixa batzuetan euskara hitz egitea segun ze zonaldetan bizitzaren. Hori da, ez. Zure kasuan adibidez, erdia euskaraz eta erdia gazteleraz izan da agian pixka bat ez dakit, ba, erabilerari dagokion ez edo agian zailtasunen bat gehiago aurkitu duzu. Bai, bai, kontuan hartu behar da, ba, bueno, Eibar ere ez dela leku oso euskalduna, ez, eta bueno, kalean ere ez dela asko entzuten, eta bueno, pues horrek ere inguru soziolinguistikoak edo ez du askotan baldintzatzen du, ez, pues norberaren jarrera, ez. Nire kasuan, ba, aitortu behar dut, laguntza handia izan zela, pues, nire neska laguna euskalduna zela, eta bueno, ba, hori baliatu nuen nolabait, ba, euskara praktikatzeko berarekin, eta hor benetan konturatu nintzen, ba, hori, agian nik neure buruari esaten nion, edo pentsatzen nuen euskara ongi egiten nuela, bai? Baina benetan euskalduna zen beste pertsona batekin eta ama hizkuntza euskara zuen batekin hitz egiten nuenean, ba, konturatzen nintzen ba, zer nolako akatsak egiten dituen edo bueno, ba, nuela oraindik ere bide bat ba, nolabait hobetzeko, ez? Eta bai, osea, beti daude zailtasunak, bai, hizkuntza bat hitz egiten denean edo ikasten denean ez denean ama hizkuntza, ez? Baina bueno, moldatzen gara. Eta hobekuntza guzti hori euskaltegian hartu zenuen. Bai, bai, hein handi batean, ba bueno, hor ere aritzea irakasle gisa, ba bueno, lantzen duzu hizkuntzaren arauak, hizkuntza formala, ez? Eta horrek ematen dizu jakintza bat, ba gero aplikatzeko, pues egunerokoan, ez? Eta bueno, egia esan horrek bai laguntzen duela, ez? Euskaltegiek egiten dute lan handia, ez? Euskararen normalizazioan eta bueno, ongi dago, ez? Beti ere bideratuta daudelako, ba, euskararekiko atxikimendua edo izatera eta ba hori erabiltzera ere kalean, ez? Euskara hitz teknikoei dagokion ez prestatuta dago, sekulako astakeriak entzun baitira euskararen inguruan. Bueno, ziurzuk ere entzunen zenituela. Bai, gauza asko entzuten ditugu, ez? Askotan saiatzen dira kanpotik edo gutxiesten nolabait euskara, bai, hizkuntza, ez dakit, zaharra dela, ez dela modernoa, eta hori denak gezurrak dira, ez? Euskarak beste hizkuntza guztiek bezala, ba, badu hitz tekniko pilo bat, badu arau oso aberatsak eta besteen pare dago. Ez da besteak baino gehiago, baina ez da gutxiago ere, ez? Pixka bat geure burua ere nolabait ez dugu balioetxi behar, edo, bai? Euskara gaztelania edo ingelesa edo frantsesa bezain hizkuntza handia eta aberatsa da. Oraintxe bertan itzultzaile lanetan zaude, beraz euskararen munduan ere murgilduta, ez? Hori da, hori da. Iruñeko udalean. Bai, bai, nire lanbidez, ba, beti aritu naiz euskalgintzan, ez? Bai, bai, euskaltegietan, ikan eta gero aritu izan naiz aekan, hemen Iruñe herrian ere bai. Eta, bueno, orain saltoa egin dut, ez? Pixka bat arlo informal edo euskalgintzatik, ba, formalera, ez, administraziora, eta egia esan saltoa handia da, ez. Batean zaude gehiago ikasleekin, kalean, aktivismoan, bueno, aekan adibidez korrika ezagutzeko, barrutik ezagutzeko aukera izan dut, eta hori, ba, plazer handia izan da, egia esan. Eta orain, ba, bueno, orain tokatzen zait euskararen alde lan egitea, baina beste ikuspegi batetik, ez? Formalagoa, serioagoa,
zaitasun gehiago edo traba gehiago dituenak ere zentzu askotan. Zeintzuk dira? Bueno, ba, badakigu administrazioa ez dela askotan leku erraza euskararentzat Nafarroan, bai? Are gehiago Iruñeko udalean, deno dakigu nondik gatozen, ez? Eta bueno, zorionez, pues azken urteotan aldaketa politikoarekin norabide horri buelta ematen saiatzen ari gara eta bueno, pixkanaka lortzen ari dira gauzak, euskarari dagokionez behintzat Iruñeko udalean, baina hala ere jakin da, oraindik ere bide luzea geratzen zaigula, helburua baldin bada eta horrela izan behar da, ba, euskararen normalizazioa eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatzea, ez. Modu berezien prestatu zenuen zure burua horrelako eginkizun bat betetzeko? Ez, egia esan ez, beti saiatu izan naiz pixka bat trebatzen, ega atera eta gero, atera nuen laugarren maila, edo zebi maila, pixka bat teknikoagoa dena, ez, pixka bat laguntzen duena hizkuntzaren alderdi formalak edo teknikoagoak lantzen, eta gero horrek egia esan lagundu egin nau nire egunerokoan, ez? Bai irakaskuntzan, bai orain itzulpen gintzari dagokionez. Lan asko duzue? Bai, egia esan aitortu behar dut lan handia dugula Iruñeko udalean. Baina nahiz eta lan handia izan oso eskerronekoa da. Hau da, ikusten duzu egiten duzu lan horrek baduela isla kalean, egiten dituzunean itzulpenak, kartelletan edo ikusten dituzu kalean, askotan ere esan behar da, jendeak bidaltzen dituela kexak, gauza guztiak ez daudelako euskaraz, ez? Eta bueno, hori guretzat ere erantzukizuna da, ez? Zerbitzua ematea herritarrei, ez? Horretarako gaude eta lan handia dugu oraindik egiteko. Zertan zabiltzate orain buru belarri, egia esan guk ezagutzen dugu Iruñeko udala, prentsa oharrak eta bialtzen dizkigutelako. Hori da, adibidez, prentsa oharretan murgilduta gaude eta bueno, gure baliabideak kontuan hartuta, ezin ditugu denak euskaratu, ez? Bai. Baina bueno, minimo batzuk ezartzen dira, gero herritarrendako diren dokumentuak elebietan jartzea ze arduratzen gara. Izan ere oraindik ere asko eta asko gaztelania hutsean daude, ez? Egia da Iruñeko udalak euskararen ordenantza bat duela, baina esan behar da ez dela bete. UPN gobernuan egon den garaietan, askotan eta askotan urratu egin da ordenantza hori eta bueno, adibidez herritarrendako dokumentuak eta Iruñeko udalak egiten dituen ekimen eta kartel eta horrelako guztiak elebietan joan behar dira. Ordenantzak horrela dioelako eta bueno, horretan gabiltza buru belarri. Hala ere aipatzen duzunagatik, ez, bueno, beti gertatzen den gauza berdina, ez? Jende gutxi, lan mordoa, eta beti zailtasunak, ez? Batez ere, agian beste garai batzuetan egin ez den guzti hori egiteko dagoelako eta hori da. Ez? Hori da. Horretan zain ere gaurkotasunean egin beharreko gauza guztiak ere pilatzen direlako. Hori da, ez? Askotan egunerokoak jaten zaitu, ez? Iruñeko udalean alor asko daude, langile asko eta dena zentralizatzen da gure zerbitzuan, ez? Eta alor guztietatik bidaltzen digute presa handiarekin, hau gaurko behar dugu, hau biharko, ez? Eta bueno, pixka bat dokumentuen erretiloa deitzen dioguna pilatu egiten zaigu eta bueno, aldugun egin saiatzen gara egunerokoa diren gauzak edo presakoenak edo garrantzitsuenak horiek ateratzen, ez? Baina egia da, ez garela iristen guk egin nahiko genituzkeen gauza guztiak egitera. Baina badakigu administrazioan ere baliabideak urriak direla edo euskara beti
gai polemikoa da, eta euskaran egiten diren inbertsioak ba, askotan kritikatu egiten dira alderdi politikoen diskursoetan, eta bueno, ez gara kexatuko duela bi urte, duela la urte, duela hamar urte Iruñeko udalak zuen zituen baliabideak euskarari emanak eta gaur egun dituenak pos, gaur egun asko zobeak dira, ez? Eta mm-hmm. bueno, pos, bintzat horiek baliatu eta mm-hmm. horretan gabiltza lanean. Osanki. Bestale, nola ikusten duzu euskararen etorkizuna? Aipatzen dugu, ez? Pixka bat, ba, geroz eta euskaldun gehiago daudela, mm-hmm. askotan erabilerari dagokionez ez dela hori islatzen. Hori da. Ez? Euskaldun gehiago, baina erabilerak ez dakit bai, badirudi estankatu egin dela edo hor nik uste euskarak bi erronka dituela etorkizunera begira. Hemen Nafarroan eta ikusita oraindik ere ofizialtasun osoa edo lortu ez dela, naiz eta aurrera pausoak eman diren, mm-hmm. ba bueno, ezagutza oso garrantzitsua da, ze oraindik ere ba asko eta asko dira. Bai, euneko handi bat, euneko handi bat ez da euskalduna, hori da. Mm-hmm. Eta gero pixka bat aktibatzea, euskaldunak diren horiek ba, erabiltzea euskara, ez? Egunerokoan, mm-hmm. bueno, horretarako ere dago administrazioa, ez? Ba, pixka bat eskaintza, euskarazko kultur eskaintza edo, mm-hmm. eta euskaraz bizializateko baliabideak emateko, ez? Ez? Eta, bueno, pixka bat hori da nik ikusten diodan erronka Nafarroan, alde batetik ezagutza handitzea, bai hezkuntza, bai euskaltegien bitartez, eta gero erabilera indartzen. Erabilera indartzeko adibidez zuek zarete horietako, ez? Bultzatzaile batzuk, adibidez kasu honetan ba bai. Itzultzaileak, ez? Hori da. Ez badu itzultzen, ba informazio guztia gaztelera izango litzateke. Hori da. Eta bueno, guk egiten duguna da, ba informazio hori euskaraz ere eman euskaldunentzat, ez? Ba, ikus dadila Iruñeko udalak ere euskaraz gauzak produzitzen dituela eta herritarrei arreta euskaraz emateko gai dela, ez? Eta eta hala izan behar du, ez? Ta bueno, hor guk bai noski paper garrantzitsua jokatzen dugu. Uste duzu baliabide gehiago behar direla? Bai, dudarik bai, ez? Dudarik gabe. Ziur nago euskalgintzan dagoen dauden gehientsuenek pues esango dutela baliabide gehiago behar direla, ez? Nik ere ezagutzen dut euskalgintza instituzioetatik kanpo dagoen euskalgintza hori eta badakit egoera askozaz larriagoa dela, bai? Pues diru laguntza gutxi egon direlakoz, ez? Saiatzen ari da pixkat horri buelta ematen, baina alor guztietan behar dira baliabide gehiago eta administrazioan ere bai, ez? Osangi, ba, bene-benetan oso interesgarria kontatu guztun guztia. Egia esan, orain arte ia kaleko giroko, bueno, ez guztiak, baina bueno, lanbideak ez ditugu agian batez ere hor instituzio barru-barrutik ezagutu, eta oraingoan bai. Beraz, mi esker, Sergio. Mi esker, animo, zuen. Lanean, zen, ez dugu zalantzarik lan asko daukazuela. Bai, bai. Jarraituko dugu Iruña euskalduntzen, kasuretan udaletik. Osan, ba, mi esker, ongi izan, eta nahi duzun arte. Mi esker. Eskerrik asko Zubiarte saioan gurekin izateagatik, mi esker, ongi izan eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.